Egunon guztioi eta ongi etorri Altamirako errugbi zelaira. Goierri telebistan zaudete zuzenean eta gaurkoan ere rugbi partida eder batez gozatzeko aukera izango dugu. Han Pordizia, alde batetik nola ez, etxekoak eta beste aldetik, denboraldi honetan ziur goran eta oso goran ibiliko den talde bat. Partida gogorra gaurkoan, Han Pordiziak Bazko Independiente Santander taldearen aurka izango duena. Gurekin betiko moduan, Arkaitz Garmendia, egunon Arkaitz? Egunon. Eta esandakoa, etxean hanpo bai, indartsua da, Altamira gure gotorlekoa izan da beti, baina gaurkoan arerio oso gogorra gerturatu zaiguna, ez? Alaxea, oso gogorra. Da ziurrenik, denboraldi amaieran goran bukatuko duna, fitxaketa asko inditu, diru daukie, eta hauek danan bilagundie, eta pixkanaka, iaz igo zien, eta iaz ligan bigarren bukatu zuen, ligan hirugarren, eta kopan bigarren. Osea, imaginatu, igo berri batentzako zalan, da horten gehiago fitxatu du, Eta gainera, ongi fitxatu dute, ez direlako gehiegi arriskatu, ligatik bertatik fitxatu dute asko, ezta? Talde guztietatik hartu dituzte jokalari, nabarmentzen ziren jokalariak, eta gehiena gainera selekzionableak, ez? Baina, alaxi da bai, Espainiko jokalari hartu ditue, selekzioan ibiltzen dinak, denboraldi hasieran kalendarioa egutegi gintzanen, partidu noiz jokatu da hori, eak gehienak eixatu ziren, esan zuen, Espainiko jokalarik fitxatu zenak, eta, claro, selekzio ditzen badie, eak jokalari bat ditue da. Baina, ean apostu izan da, eta adibidez, fitxatu ditue, Blanco, Bigotik, Madrildik lau jokalari, 3 Atletico Madrid eta bat zerretekoa, Izko Armental, De Juan, Carrion, da horik, osea, nivela... Jokalari honak, ez da? Altamiran ikusita gauden jokalariak eta maila ona eman dutenak, ez? Alaxe da, beste talde batzukin, baina Altamiran egon dinak. Eta gazte die, eta, diru bat irazen du eta horra juten die, ezagit ikasketak ono izan dituen, ikasketak egiteak juten die, baina, egan apostu izan da, taldeko ingatik indo apostu, eta horten ziurrenik, hor txibitik goran. Hori da, partida gogorra gaurkoan, Orditziak biziko duena, eta 15 egingoaz, jokalariak zelaira ateratzen hasi direnean, hortxe ditugu, Santanderrekoak, Bazkokoak, eta beraien 15 goaz, batarekin Alvarado, 2arekin Bulakto, 3arekin Sanz, 4arekin García, 5arekin Urbaitis, 6arekin Benavidez, 7arekin De Juan, 8arekin Blanco, 9arekin Armental, 10arekin Tobal, 11arekin Díaz, 12arekin Del Punta, 13arekin Martino, 14arekin Mañero, eta 15arekin Carrion. Ikusten dugu, eta lehen urtean horregatik nabarmendu zen baita ere talde hau, fizikoki indar asko duen taldea da, ez? Justo nahiona die. Ikusten gero ikusko dugu, oain danak urrutik ikusten baina gero parez pare ikusten ditugunen, ikusten hona fizikoki baina desente gehiago dien. Baina, hor da, azken rugbia da maus-en kontra, eak haundik eta balima die, gu txikigok eta azkarrak izan marko gara, eta fizikoki beraiek indarra bai, baina bigarren zatian Ordizarrek puntu bat gehiago izan marko lukete, ezta? Auspo aldetik. Alaxi da bai, normalera izaten da, eak aurtengo 3 partidu joazen da, fizikoki bigarren zatian desente jetxi izan die, zaila bai da, hainbeste kilo eta gaina moitzea, hori dopinekin bakarri lortzen da. Hori da, guk ere badak egu zerren kiloak mugitzea, Arkaitz beste maila batean, eta gogorra da bai. Ederkei Ordiziko 15koarekin goatz, eta gaurkoan berrikuntzarik handiena agian, Sadaba hasieratik irtengo dela batarekin, 2arekin Malkorra, 3arekin Lomax, 4arekin Alvarez de Ulate, 5arekin Zamakola, 6arekin Moagututia, 7arekin Tudela, 8arekin Mujika, 9arekin Aizpuru, 10arekin Kroll, 11 Haxford, 12 Palumbo, 13 Simpson, 14 Puyadena, eta 15arekin Aizpun. Aipatu bezala, hori berrikuntza nabarmenena, Dani Aizpun egunero minutu gehiago izaten ari delako, ez? Bai, alaxi da, bai. Kontuz, bale galdu dugu, pixkanak ari da minutu gehiago gitzen, eta hori da garantzitsuna. Hori da, bai, gaurkoan zer egite duten jokalarek aipatu bezala, partida gogorra, oraintxe hasi da Pordizia eta Bazko Santanderren artekoa, eta Santanderrekoak berdeak erasoan, eta aipatu bezala talde indartsua, beraz gaur pentsatzen dut molbidez eta aurrera egiten saiatuko den talde izango dela, ez? Bai, ziurrenik kontaktua gertun bilatuko duten talde izango da. Ez di asko urrunduko, dana gertu jolastuko dute. Baina, aurrelari Ordiziarrak azti ibiltzen diren, beharko baitute talde hau geratzeko. Zigor kolpea dirudi, ez? Bai, aurka da, maki eta botako de ziurrenik. Baina hor, jokaldi ikusi bat dugu ez daki, zen nahi don arbitrok, Jeremias egitea, baloia gainen eroi da, baloia Santanderreko jokalarien azpin eroi da, eta kentzeko esan entzio, nola kendu barnaiz ba? Horrelako aikona bat gainean balin badukat, ez? Ezin ez kendu. Naita ere ez,
Ederki, ostiko gotako duena, ez dut zemakirik ikusten, 10 izango da, Argaitz. Ziurrenik bai. Tobal da 10 zenbakia eta 9 erdimele lanetan arituko dena Donostiarra, ez da, Armental. Bai, 9 zenbakia Donostiarra. Badirudi baietz, eta ikarrarezko lasaitasunarekin gainera Tobalek lehen da biziko 3 puntuak Bazko Santanderrentzat, huts eta 3 markagaioan. Kantabriarrak aurretik, baina beno, 3 puntu besterik ez dira, eta oraindik egia esan, astirik ez dugu izan ikusteko Ordiziarrak zelaian nola jarrita dauden. Ez, gainaz, zelai herriko esakea jaso dugu, eak lapurtu digute, baina bueno, oain goaz. Jazta, partidu behizte azten da. 2 minutu gutxikokin eta 3 gutxekin, baina guazen erasora. Hortxean Ikrole gora baloia, Santanderreko baloi bila aztibili dira, Ordizikoak bi taldean burrukan, baloi hori beraiena da oraindik, molbidez hor, metro batzuk egin nahian dabiltz, baloi ateran nahian, bi taldeak burrukan. Atera du, azkenean, Armentalek zuzenean ostikoz aurrera botatzea erabaki du, Ordiziarrak baloi bila, ies egin dior, baina botearekin bai, Joan Tudelak hartu du baloia, jabetza mantendu nahian dabil, lurrera joan da, Ordiziarrak posizioa irabazi nahian, Mikel Aizpuruak aldamenera, Dani Krolentzat, Dani Krolek ongi utzi dior, Jeremias Palumori aurrera doa, lurrera joan da, baloi hori gurea da, hortik atera eta mugitu egin bar dugu. Abante daukagu, berriro ere aurkaria ez juteatik. Hordi joa bogan, pixkanak aurreka. Azkar goazen Eta bastea. baina, bai, baina ez, badirudi lasai atera gutela, Mikel Aizpuruak du baloia. Eta, zigor kolpea. Tuxia botako dugu. Bai, pentsatzu baietz, metro batzuk irabazi eta eraso berri bati egiteko. Hortxe da Nikrolek, ondo, gerturatu du baloia, beraien entxe gumarrara. Eta antxe hasiko da Tuxia, baina ikusten dugu hemen, Phil Hasford beste aldean. Bai, zelai guztia erabiltzen. Aizkora zorroztu da duela, ez? Halaxe da, beti bezala zelai guztia erabiltzen, hori da garrantzitsuna. Azkenen aurkarie, beha zabali bada, aurkarie zabaldu imarrake. Bestela jango, tartea guztien dio. Orduan, beti aurkariri, pixkat eskatzen bezala, osea, zalantza sortzen. Hori da, ez daitezela lasai leku batera begira bakarrik egon, ez? Hori da. Ederki, ongi, Tuxian Ordiziarrak, aldamenera, Jeremias Palumo hori lurrera joan da, Ordiziarra baloia atera nahian, ongi Mikel Aizpuruak bizkorra atera du, Joanes Mujika ormaiztegi harrarentzat, aurrera lurrera joan da hau ere, atera du Mikel Aizpuruak berriz, Asier Alvarez deulaterentzat, lurrera joan da Ordiziarra, azkar atera dute berriz ere, aldamenera beste aldera ongi Ordiziarra baloia mugitzen, fruturen jasotzen duten lan honekin, Richard Mohotitia eta Cory Simpson burrukan hor, jabetza mantenduz, ongi baloia atzera, Dani Krolek, Joanes Mujikari, Dani Aizpunda hor baloia hartu duena, aurrera egin nahian Ordiziarrak, bultza ongi, goratu talde indartsoa dela, Santanderreko baina Ordiziarrak ongi bultzan, naiz eta baloia galdu dugu, no? Bai, Joan Tudelari zigorpea pitatu dio, kargatzeatik, molean aldamenetik kargatzeatik. Lastima. Bai. Zigor golpea eta hauek ere Tusbila joango dira, Tobalek hartu du baloia. Eta nahiko azkar atera da, beraz metro gehiago ez dituzte egingo. Ez da txarra hori guretzat. Ederki Tuxa ateratzeko pres bat zenbakia. Alvarado aterako du Tuxa. Bai, normalen bi zenbakia atatzen du, baina bueno. Ez da hau, reglamentuk esaten du nahi donak atatzeko. Normalen bia izaten da. Normalen bia izaten da, baina ez da derrigortutako ez zerbait, ez da? Hoi da ostikatzaile bezala. Zele dirtik atatzeko normalen 10 izaten da, baina ez dauk ezertan 10 izan barrik. Zergatik hori da. Gure kasun askotan korik bota izan du. Eta baita Filek ere, 15 jolastuz bota izan ditu. Ederki, gure da baloi hori, hor bazirudien Asierrek azkar ateratzeko intentzia zuela, baina ez. Dani Krolek aterako du Australiarra, bueltan dugu Ordizian. Demoraldi eder batzuren ondoren. Eta ziur hortekoan ere maila emango duela Danik. Baloia Tuxera joan da. Jose Javier Malkorra, Zegamarra. Dugu gurean Tuxak ateratzen dituena. Atzera. Lastima ies egin dior. Baloi hori beraiena da. 7 zenbakiak de Juanek harrapatu du.
Eta Armentalen bidez berriz ere joko banatzen hasi dira Tobalek aldamenera, Amabiarentzat, Del Puntarentzat, erasoan, azkar doa jokalaria, potentzia ederra erakutsi du hor. Santanderreko jokalariak eta berriz ere jokaldi hasi beharrean dira. Baloia mugitzen, bultzaka, metroak egin nahian, berriz ere Armentalek bera bakarrik aurrera joate erabaki du. Aldamenera utzi du baloia, ongi Santanderrekoak baloia mugituz. Harrapatu nahian Ordiziarrak eta azkenean geratu dituzte eskerrak, baloi hori beraiena da oraindik. Da ez zer marpetatu dion. Bera alduagia, baina azti bili dira eta geratu dute, Bai, baina... Direkta sartuta, zijoan dagoenek hori. Fijatu zehazin duten, zahaldu dute jokoa eta han digute mine. Onuntz eta behitzea aruntz. Osa ez dute zelai guztia erabiltzen. Guk utzitako tarteek aprotxenatzen nahi besteik ez. Baina, azti biltze garen eta tartoiek aprobetxatzen ez diegun uzten. Zigor kolpea. Ordiziarrak aurrera. Arazori gabe hartu du Santanderreko jokalariak, aldamenera Blankorentzat. Bigotik fitxatutako jokalaria. Haundia indartsua eta ziur frogatuko duela gaurkoan ere. Bigorekin frogatzen zuen moduan. Burrukan Santanderrekoa metroak aurrera egin nahian, Tobalda lurrera joan dena, Armental baloi bil dagoeneko aldamera mugitu du, lau zenbakiarentza Garzia dugu, lurrera joan dalare aurrera egiten jarraitu nahi du, beraiena da baloia, oraindik Armentalek aldamenera ongi hor lastima, segi Dani, Baio Dani aurrera doa, ostikoz aurrera bota du, bizkorra da Australiarra, iritsiko ote da, Entxegua izan daiteke Ordiziarrentzat, bai! Entxegua Ordiziarrentzat, ongi Dani Kroll, ez du pasea lenda bizikoan hartu hankan jo aurrera egindu baloiak, baina badakizu horrek ez duela arazori suposatzen korrika jarraitu, beste ostiko bat eman, eta abiadura hoietan, ez da, zail egintzaio, lau zenbakia uste dut, Garzia zela, ez da, Dani Kroll harrapatzea ez. Teorian, ezin dugu, ez dut harrapatu. Ezinezkoa izan bargo litzateke. Dagaxi gertatu da, eta baino, guazen, poza hundie da, ni beti negatiboa, asutan positiboa baina negatiboa, Zerbait positibanean negatiboa eta negatibanean positiboa. Alaxe da. Alderantzizkoa dira. Alaxe da bai. Baino, hau, zerutik hori zaigu. Lanen jarraitu behar da. Esan daiteke baietz. Baina, beno, horrela jarraitu eta puntuak egiten jarraitu beharrean gaude. 5 eta 3 Ordiziarrak aurretik eta gainera nola ez, Entxegu hau gauzatzeko aukera Dani Kroll bera da. Ostiko botako duena. Ea, sartzen duen. Isiltasuna nagusi, Dani Krollek ostiko bota hartzuenean. Ez du sartu, lastima, baina egia esan ikaragarri izan da Altamiran bizi izan den isiltasuna. Horrelako gauzak ditu errukbiak. 9. minutuan gaude, eta lastima, 5 eta 3, 7 eta 3 batekin. Hobeto, izango ginen, ez? Baina, lehenaukak egin komentatuta, hori behin nik aurreko azten futboleko entrenatzaile batekin izketan, da galdera honako galdera egin nion. Zuk zen nahiago zu, penalti bat bota, 80.000 eztarri zure amakin sartzen eta goza txarrak esan ez, edo jakin da 80.000 pertsona darela, eta danak isilik darela. Isilik zuri begira, ez? Zuri begira. Zerrek ematen dizu bildur edo errespetu gehiago? No, hori zaila da, Bai, lekuaren arabera, ez? Baina etxean nik uste, etxean bai. Isiltasun horrek lasaitasunara emango duela, ez? Bai, baina zuk imaginatu, 80.000 ikusle, Isilik. Danak zuri begira. Hori ez da presio makala izango. Zu badakizu danak hor daudela. Baina badakizu gaina isilik darela. Azken finen konzentrazioan gehiago, nire ustez gehiago beharko zu. Lastima ez duen sartu Dani Krollek, izango ditu aukera gehiago ongi hor, 12 zenbakia Del Punta, ies eginez, zela erdi harrapatu dute, Armentalek aldamenera, 5 zenbakiera entzat, Urbaitis aurrera egin nahian jokalari errumaniarra, lurrera botaiu dute, Tobalek ostikoz, ongi hor, Segi joan, duela, ikusi harrapatuko zutela, Richard Mahututiaren entzat, honek Cory Simpsonia harrapatu dute, honek berriz aldamenera, gurea izan bardu hori, horrek etxego izan bardu iratxik egin behar da, harrapatu dute baina barruan, eta Dani Aizpultzen, Iñaki Puiadena, Ordiziarra, distantzia honetara zenbak ikusteko ere larri biltzen gara, baina bai, Iñakik, Entxegua berriz ere, 5 puntu gehiago Ordiziarrentzat, eta hori esan liteke zerutik eruritza egula baita ere, bai horrelakoak ere behar dira, erkaitz. Bai, Beti izaten dugu zeintxazioa, Ordiziak
ikaragarri landu behar dituela jokaldiak, ikaragarrizko jokaldiak egin behar dituela, eta gero beste ari erorren zaizkiola zerutik beti, ez? Bai, gaur- Horrelakoak ere behar dira. Baina 11 minutu haindik, Garbi baietz, baina 10 puntu, eta taldea bintzat ikusten dugu besten despisteei begira azti dabilela, eta hori ere garrantzitsua da. 10 eta 3, 11. minutuan, eta berriz ere Danik, iaia leku berdinetik, oraingo honetan, zehatzago ibiltzen den australiarra eta entxego hau gauzatzea lortzen duen ostiko honekin. Eta ez da ere, eta oso leku antzekora, esan daiteke iaia kalkatuak izan direla bi ostikoak, hau ere ez da sartu, lastima, eta 10 eta 3 marka joan Ordiziarrak aurretik, baina bi ostiko kale eginda, lastima, eta egia esan, entxegua zerutik erorita ere ez, egia esan joantu dela bi aztibili delako horre ere, ez da? Hori presio, blokeatzen, presion baten ondorio da hori, eta hori ere gauza garrantzitsua da. Santanderrekoa, baloi aurrera, beraiek baloi bila, galdute joantu dela aurrera egin nahian da bina, baloi hori gurea da, eta pazientziarekin. Mogitu dezagun baloia, atzera, Jeremias Palumbo hartu du, ostikoz. Zerura, guazen presioa, guazen Richard. Richard presioa ongi. Plakajen ezin da utxik egin, oso ondo etxorin, oain atakatu. Eta heldu du, oso ongi Richard hor, lehenengo plakajean egin dio azkenean, baina geratu dute. Baloi hori beraina, Armental Donostiarra baloiaren bila, aldamenera. Hortxe batzen bakia Alvarado zen, baloi harrapatuena, lurrera hoian da hori ere, Armental berriz ere, leku guztietan dago Donostiarra. Garziak, amabizemakiak del punta barkatu aldamenera. Santanderrekoak dira orainera sorari direnak, baloia berreskuratzeko puntuan izan gara, baina beraiena da oraindik. Melea, eantzat, da usten dut, lehenengo melea dala? Bai, partiako lehenengo melea izango dargaitz. Eta beno, lasai, entzuten baduzue, beste norbait hemen izketan edo oiu gari dela, gaurkoan lagunak ditugu, Santanderretik ere etorri dira gaurkoan, partida grabatzera. Bai, alaxia bai. Eak, hortan, sare sozialak eta telebistan eta dana geri die, Dirua alde guztietan somatzen da, ez? Bai, hortan, hori da. Han hemen baino gehiago dauta, ikusten dugu fitxaketakin eta horikin. Alare zein arro gauden gu, taldearekin hainbeste txeko horri ikusi da. Hori da. Hori ez du inorrek entzen. Hori da, han Pordiziak adibidez, Goierri Baiarako telebistako, eak ean telebistako, imaginatu hori da, klubako ere telebistako. Hori da. Ederki, Santanderrekoa baloia mugitzen. Ongi hor, Ordiziarra lehendabiziko plakaje horretan jokalariak eratuz. Berriz ere eraso eraikin nahian dabil, zatzena mugitu dute, azkar geratu dute hor, pixkanaka, kolpez-kolpe aipatu dugu talde indartsua dela eta hori izango dela beraien lan nagusia oso ongi hor. Lastima, zer gertatu da, esango nuke? Zigor golpea, leheno abantaia izan markatzen, plakaje altu batengatik. Ez dakit, enbestaino da, baina bueno. Lastima da Nikrolek baloi hori moztua zuelako eta bide luzea zuelako, baina bakarrik egitekoa lastima. Eta pinporta eskatuko ote dute, bai ez da, hor jokalaria ikusi dugu, zai zen, eta azkenean bai beraz, ostikoaren bila. Joango dira 10 eta 3, sartuko balute 10 eta 6, 14 minutuan gaude lehen zatian, Anpo Ordizia eta Bazko Independiente Santanderren artean. Tobal, botatzeko prest, Argentinarra. Bai, alaxia bai, beste fitxaketa bat. Hori da, baina, zer egiten duen orain. Da, nik ez da zer dan, baina hauek ezagitzen bat Argentinar fitxatu dituzen, bueno, isildu marria, bazpare. Bai, ez zango nuke zuzen, eta bai, beraz, 3 puntu gehiago, 10 eta 6. Baina nik ez dakit hauek Argentinako Espainiara etxeta guten dien, zatio, danak paperak indortzen joe? Danak Espainiak... Danak etorri eta lehenengo egunen selekzioan jokatzeko prest, ez? Alaxi da bai, nik ez dakit, nola iten duen? Guk Euskal Etxea dauzke bargen, bonoa selekzioan da zain non, hauek Espainiak etxeatik fitxatuko jo. Horrela egon bat, ez? Zagit, nola iten duen? Azkar bilatzu eta Aiona, Extremadurako Aiona danak, ez? Hoi da, alaxi da bai, zuk esan duzu. Ba, hostiko da Nikrolek. Jauzi, bitalde gor, baloi hori gurea da. Izan barko litzateke, bai jauna. Malkorra da aurrera egin nahian da biena. Lurrera joan da azkenean, Ordiziarra baloia atera nahian, Mikel Aizpuruak aldamenera. Da Nikrolek, Kori Simpsoni, Zelanda berritarra, indartsu aurrera, ongi Kori.
geratu dute azkenean 22ko marran sartu Goazen aurretik. erasora, azkar, Mikel, azkar! Miguel Ezin Aizpuruak, da, hain- atzera, Dani Kroli, honek Richard Mogututeari aurrera egin nahian Samoarra. Lurrera joan da, baloi hori gurea da oraindik, Mikel Aizpuru atera nahian, Zaleak, Kexuka hor, Dani Krole, Jeremias Palumbori, Joan Tudela, Laguntza behar du. Valentziarra, baloi atera dute hor, Ondo, Dani. Dani Krolek, Bau Gallo Maxi, Zelanda berritarrak aurrera egitera baki du, baloi hori gurea da oraindik, ea hortik mugitu, zelai guztia erabiltzen ari gara. Abantaia daukagu. Bi aldeetan ditugu jokalariak. Melea. Melea, beraientzat, Bai, ez gurea. guretzat. Mikel, fijatu zeite epaiaren Bai, keinutan, hori da, gure aldea, eskuaren. orduan, melea gure alde izango da. Bai, bat dugu talde indartsua direla, aurreko lan horretan, beraz, meleetan gaur lango gorra izango dute, ez? Bai, Ordiziarrek. aurren eta gertuko jokun, hortzak estutzea tokatzen zaigu. Eta ikusten dugu, gaurkoan Ekaitz Sadaba jarri duela Santosen jokoan, eta agian hori izan daiteke arrazoia, ez? Kilo gehiago edukitzea aurrekalde horretan. Izan daiteke, edo, bigarren zatiari begira, gero jaun, Besteak jaisten direnean, xapo lesionatuta dago. Jaun, bigarren zatian jaun, oain arte jaun indartsu sartu eta... indartsu sartu, eta bigarren zatien Ba, Joanes Mujika da, Ormaiztigerra aurrera egin nahian dabilena, geratu dute, 22ko marra gaina, lastima, baloi horrek ies egin digu, berreskuratu egin dute, Santanderrekoek. Joanek nahi gabe ostiga eman dio baloiari, Baloi hori, zelai barruan geratuko da. oain kori daukegu, guazen zerua, baloia, zerua, eta guazen, ez? Ba ez, berak aurrera egitea erabaki du, azkar geratu dute. Ordiziarrak gaur burrukan baloiaren jabetza mantendu nahian, Mikel Aizpuru Eta baloia apoio nahian. faltagatik, erabak itxar hartu dokoreik. Talde guztia datorkizu zure aurka. Hor baloia bota ez da, eta presiora ez Guk da. egingo dugu presioa. Eta aber zein hauzken biko eskobio, eatakok baloi hori hartzeko, zati hartu orduko, Hiru gainean izango ditu ez. hiru gainean, eta gaina... Indarrez eta velozidadean etorri da. Ergi, ba 18. minutua, lehen zatean erdialdera iristeko, gaude 10:06 markagailuan. Ez aterako, Eta ongi hor, Mikel Aizpurua baloia aldamera. Eta Jeremiasek, bai ostikoz lastima ez dio nahi bezala eman hor. Ez dio nahi bezala eman hor, eta tuxa izango da Santanderreko entzat. Alvaradok aterako du. Taldeak leku hartzen, tuxa horretarako. Alvaradok atera du atzeraino, arazori gabe hartu dute Santanderrekoek, Lautzen Bakia Garzia du aurrera egin nahian dabilena. Armentalek atzera. usten dugu nola relantzamentu bidez, iten dituen laukanako minigrupok edo, launaka, danen, bat gertu, eta beste urruti, bat gertu, urruti, beste ikuste du, beste lau dauzkegu hor, edo hain beste onuntz. Eta zonan esan dezakegu jokatzen dutela iaia, ez? Minigrupotan, mini-unidade, eso esan da bezala. Balan horretan dabil, Santanderrekoak aldamenera mugitu du, Tobalentzat Armentalek, ies egin duen Argentinarrak, amabiltzen bakeari del puntari utzi dio, honek galdu egin du eta berreskuratu du, eskerrak baloi hori gurea da, eta epaiak jokoa moztu, eta melea izango da guretzat. Bai, guretzat. Leku txarra, mele bat entzako. Bueno, koreien hanka dugu. Edo koreien potentzie, edo danin kolokazioa dugu. Baina zer gertatzen den, bi taldeak melearako posizioak hartzen ari dira. Bultzan hasteko pres bi taldeak, eta hortxe doaz. Mikel Aizpuruak, baloia sartuko du, sartu du. Mele hori apurtu egin da, baina ongi atera du baloia, Joanes Mujika Ormaiztegiarrak, ezin dugu baloi hori galdu. Baina parean zintzeuken, zein etorri zaio, bat, eta gero gaina bigoko sortzia. Bigoko, blanko, bikingo handia ez. Hoi da. Iepa, irrist egin du, Rama Bostenbakiak Karrionek. Pista irristak hor dago, gaurkoan euria egin du goizean, naiz eta orain ateri dagoela ematen duen. Eta somatzen da hori, zelaian. Udazkenen gaude. Da, iparraldeko bitalde, zer egin nahi dugu. Hori da, Ez? hori txe, oitu eta horta Klima, egon barko gure ginateke klimarekin. ez. Gure klimarekin, bai jauna, gure
Humedadearekin. Hortxe, Alvaradok baloia erdialdera, arazorik gabe. Bultzaka. Kontuz. Bolaren bidez aurrera egin nahian, Kontuz, 22 barruan ditugu dagoeneko. Beldurra ematen di jokaldi honek, beldurra. Kilo asko bai dituzte. Eta jarraitzen dute, aurrera egin nahian, Santanderrekoek, Bazkokoek. Ongi hor Ordiziarrak oraingoz, baina azti indar asko bai du talde honek, eta Argaitzek aipatzen duena, 3 bultzaka eta 3 atzean itxaroten. Bai. Ez da edozein momentuan erreleboa, bilatzeko prest. Tobal baloiarekin dagoena. Ikusten dugu, bera dela, agian baloia mugitzen gehien saiatzen den jokalaria talde honetan. Eta bultzaka hor berriz ere, aurrera egin nahian, jabetza mantentzen dute, eta defentsauek asko nekatzen dute, ea baloia albezain Ondo, Joan! Ongi hor Joan. Zazpi zenbakia, de Juan. Aurrera egin nahian. Plakaje ikaragarria hor Cory Simpsonek. 6 zenbakia da orain, Benabidez aurrera egin nahian dabilena. Armentalek, aldamenera. Plakatu inbarra, presio hori. Zenbakia Martino. Zalea, Ganimoka, indartxu gaur, Altamirara gerturatu diren. Zergatik. Ordiziarrak. Zergatik. Lastima, sarre. Ez, ona, ez da zigolopea. Melea izan baita. Da, bultzaka hori zerta datorre? Bai, bultza egin dio, eta ez dakit epaia ikusi duen, horrelako kontuetan bai, beti galtzen ateratzen garela, Bai, beti gure txartela. Beti txartela guretzat izaten da. Hori baita da, beste aurkarien estrategia, Normalean, beti zirikatzen du gure jokalari garrantzitsunak, zirikatzea etortzen die, zirikau. Bate-batean salto egin, ez da, eta txartel batekin abaitzen. Eta beti gu harrapatzen gaitu, gutako bat harrapatzen Bai, gaitu. azkarragoak izan barko ginatek ez da, eta trampa horietan ez hori. Ez hori, eta benetako trampatan hori. Baloi hartutakon, plakaje latzaen, da esan, lehenauko zure bazila da, hor daukezu Jokoan saria. eta legaren barruan erantzun dizut, Hori da. Ba, erori egin da hor melea. 23. minutuan. Begiratu zetxeko zealdea daun, bigarren lerron artean, Asier eta Kepa dukegu guratetik. Eta beste nare, beste bi atxo gizaseme. Beste bi basapizti, bai jauna. Alare, Kepa aipatu duzu, eta egia esan Eibartik etorri den mutila da, eta mutila hundia da, Nik uste hau ere eskertu den jokalaria dela, ez? Bai, eskemenetzak handirik, beti esan den duguna. Beti arazo berdina, ez? Bai. Jokalariak lehen taldera teknika onarekin iristen dira, jarrera onarekin, baina zentimetra falta beti, ez? Bai, hasi da, bai. Alare, aipatzen guna, begira, Kepa azpiko maila batetik etorri da, eta partida guztietan hasieratik jokatzen ari da. Bai, hasi da, bai. Eta ederki ari da gainera, Eibartarra beraz gustora daude Kepa Zamagola gurean izateaz. Orain bai, zigor golpe izango dela, eta Tobal botatzeko prest 10 eta 6 Ordiziarrak aurretik. Sartu ezkero puntu bakarrera jarriko ziren, Bazkokoak. Hain pitatu duna, erabat. Arraro da, zatio, nola izan daiteke? Bea, zeunatetik, beste pilerrak induen akatx bat, hain azkar eta hain garbi, pitatzea. Ez da ite zait. Baina, bueno, pitatu do. Horrela xadirazi du eta badoa Tobal. 80 minutu arte beha jangoikoa, eta da, barrura. Eta zuzen berriz ere Tobal, ez du bat ere kalerik egin, 3tik 3 daramatza, eta hori esek dira, Bazkok lortu dituen 9 puntuak, 10 eta 9, Anpordiziak 2 entxegu lortu bai ditu. Dani Krolek lehen da bizikoa, Iñaki Puyena, bigarren aina, 2etan lastima, ostikotzean kale egin du Dani Krol, australiarrak. 10 eta 9, 25 minutuan sartzera guatzenean, lehenengo zatian. Eta Dani Krol berriz ere baloia jokoan jartzeko prest, ikusten dugu Ordiziarrak beroketak egitera atera direla xerlekoan dauden jokalariak, eta bigarren zatian ziur bat baino gehiago taldean ikusiko dugula. Melerako prest, bi taldeak. Beste mele bat, a ber, aurrekoa. Ea, aurreko gaizki atera zaigu. Ea, hau nola joaten den. A ber. Armental baloia sartzeko prest, baina epaiari etzaio lehenengo melea gustatu, orain bai. Bi taldeak bultzaka, Armentalek baloia sartu.
Badirudi, zuzenean berriz ere, lehenko jokoa ingo dutena, baina ez azkenean Blankok bai atzera Armentalentzat, honek aldamenera del puntarentzat, Argentinarra hau ere, eta aurrera egin nahian. Richard dauke baloia. Richard berreskuratu du, bai jauna, ederki Samoarra hor, metroak eginez gainera, zaila. Galdu indo berriro, lastima. Ies egin du baloi horrek. Kontrasora. Eta, hori, abana izan zitekeen, arazori gabe hori eskatzen du zalegoak, baina ez jokoak aurrera jarraitzen du, Benabidez aurrera egin nahian, lurrera joan da. Eta aldin de baloiak. Aha. Orain bai, bueno, bigarrengo abintzat, ikusi du abanta epaiak. Da, guretzat, melea. Gogoratu, hogeita sei garren minutuan gaudenean, 10 eta 9, hanpo ordizia aurretik Bazko Santanderren aurka. Melea berriz ere. Eta beraiena izango da, berriz ere. Bi taldeak bultzarako prest, hasi da eta ez melea gurea da. Mikel Aizpurua baloia barrura. Ongi, Joanes Mujikak Aizpuruak kori kostikoz. Da, metro asko irabazi da. Metro batzuk irabazi ditugu, baina baloi hori kanpora joan da. Eta Tuxa Santanderreko entzat izango da. Hortxe da. Nola ez, Alvarado, Tuxa ateratzeko prest. Baina beraien 22 marra barruan gaude, gainean gaude. Bai, baina arte... Ea eraso jokaldi eder bat ateratzen dene bendik, argaitz. Bai, baina baina arte danak onden dituen, Jo. Bueno, egune batean kale egin behar da. Ea horrentxe den. Hoi da. Hortxe, ba ez horrengoan ere ez dute kalerik egin eta bultzaka berriz ere Joanes Mujika aurretik eraman dute. Berriz ere badu Ormaiztegi Gerra laguntzara, aurrera egin nahian, Bazkokoak, trena antolatu dute hor, eta trena aurrera doa, geldi aldi. Naiz da azkenean geratu dituzten ordiziarrak, Armentalek atera du Tobalentzat, Tobalek 11 zenbakiari Diazi, eta hau geratu dute, lurrean da. Gurea da, segi joan. Baloia arreskuratu dugu, ongi aldapenera, zelaia dugu oraindik, lastima, ies egin digu hor baloiak, beraiena da. Jokoak jarraitzen du, kontuz. Eta hor presioan jarraitu beharrean gaude. Ostikoz atera dute. Joanes Mujika baloi bila, harrapatu du, eta aurrera joan behar gara hor berriz ere. Ormaiztegi arraura egin nahian, geratu dute, bilokalarien artean, lurrera joan da Joanes. Bultzaka bitaldeak, eta gurea da, baloia. Hori da, epaiaren kino ikusita ikusten dauna esan dion 8 jolari. Gaina ikusi, epai ez etxiki dan da, 8 izan dian da, esaten dio, ez, ni dauk eta arrazoia. Esan dio jokalari ez zuela askatu. Jokalariari liberatzen utzi bartzaio, eta liberatu utzi ondorenen, bai joan nenteke baloiaren bila. Baina lehenengo kinua, utzi behar diot jokalariari baloia uzten. Ez dio utzi, ez golpea gure alde. Hoi da azken finean, reglamentoren zalantza o ikamika ez, nik utzi diot, baina noiz hartzen utzi behar diot. Eta beak ez utzi behar nik hartzen baloia. Eta orduan noiz utzi behar doberak. Orduan, zalantza gozti hori... Eta hori guztia da epaiak erabaki behar duena. Hori da, epaiaren subjetibitatea. Edergi hortxe hartu dute Tuxa ordiziarrak eta... Oain gu bultzan, ordiziarrak ere bultza egin nahian aurrera joan nahian dabiltz, baina gogorrak dira Bazkokoak eta ez dute zentimetro bat ere egin. Epaia dana Aizpuruarekin ez da baidan. Eta melea, ez dakiz epitetu don? Ba, nik ere ez. 30 minutuan sartu behar gara, 10 eta 9 ordiziarrak aurretik. Entxegu gehiago behar ditugu. Eta melea izango da Bazkorentzat. Bai, alde da. Alaxe adierazi du epaiak. Bultzak azteko presbitaldeak, Armentalek du baloia. Eta esan bezala 10 minutu besterik ez dira gelatzen, lehen zatiko amaitzeko 10 eta 9. Ordiziarrak aurretik, ea partia maiera aroño horrela jarraitzen duen partiak gogoratu ligako talderik indartsuenetako bat, indartsuena ez bada, dugula gaurkoan Altamiran, Anpore Ordiziaren aurka jokatzen. Ostikoz, baloia Santanderrekoek, urrunera, Dani Kroll da, edo Dani Aizpun hor, ostiko Aizpun da, lastima baloi hori galdu egin du,
Arriskua ordiziarrentzat, berriz ere ies egin du Bazkoko jokalariak. Da, zigor golpe gure alde. Eta gure alde. Zigor golpe gure alde. Ederki, baloia guretzat. 9 minutu lehen zatian maitzeko 31. minutuan gaude eta 10 eta 9 aurretik bai, baina tarte honekin. Arriskutsua markagailua, arriskutsua arerioa. Baina jarrera ona gaurkoan Anporditzia erakusten ari dena. Dani Kroll, ostikoz aurrera. Eta gogoratu, 3. jardunaldia dugula. Eta Anpordiziak etxean jokatu zuena irabaz egin zuela. Eta kanpoan jokatu dituen biak galdu egin dituela. Alaxia da, gaur, ze tokatzen da? Irabazta tokatzen da horregatik eta gehien bat goiko postuetan egon nahi badu etxeko partiduak aurrera atera beharko ditulako, ikusten dugulako kanpoak gogorrak izan behar direla, ez? Egia esan arerio indartsuak izan ditu, baina zaila izango da kanpoan partidak irabaztea. Ba, azken finean, hor 2 liga, 3 liga daude, gora nengo dirak, erdialden eta gero beran. Orduan, orain arte jolastu dugu erdin gora nengo dirak, eta hori galtzea, bueno, barkamena, baina, bueno, hori azken finean da psikologikoki, ez? Ze sensazio dauzkezunzuk, ze horrek, baina, ja, irabazen hasi barako. Goran ibiliko direnak, badakigu zeintzuk diren, argaiz zeintzuk izango dira urten beran burrukan ibiliko diren taldeak. Beran! Arriskoa hor ordiziartza, lastima galdu baloi hori, Del Puntak berreskuratu du, eta... Beran, teorikoki, Hernani, Vigo, eta Barcelona. Teorikoki. 3 horiek. Hori da, eta goran... Eta jetxiera postu bat eta promozio postu bat izango dira. Hori da, eta goran ibiliko die, teorikoki berriro ere, San Boi, Santander, El Salvador eta Quesos. Eta gero, erdiko talde horretan, goran egoten saiatu bar gara. Arriskua hor, Bazkokon aldetik, Blankorentzat, Galiziarra baloiarekin, aurrera egin nahian, azkenan bera bakarrik aurrera egitea erabaki du. Ikaragarri ongi... Alde indio, ez? Entxegoa bitatu. Entxegoa izan da, eta egia esan, begira ze handia den, eta nola egin dion keinua eta nola engainatu duen Ordiziako jokalaria. Alaxi da bai. Oso aztibili da hor, Galiziarra, Blanco, handia, eta 10 eta 14. Aipatu dugu, Vigo ibiliko dela beran, zituen jokalari honak gainera kendu badizkiote, gogorra izango du horten sekula baino gehiago, ez? Bai, alaxi da bai, eta Hernan nire aurten baja esinte dauzke. Jende asko gutzi du, ez? Esan daiteke guardia zaharrak edo pasaden denboraldian utzi zuela, ez? Bai, alaxi da bai. Eta hor, gero Barcelonara igo berrie, San Boi dauke aldamenen da beak hartu ditu desente, orduan gorra izango du. Lastima, begira, lehen zatia maitzera zijoanean, aurretik jarri da Bazko 10 eta 14 eta gainera Tobalek gauzatzeko aukera izango eta orain arte oso fin ibili da Argentinarra ea zer gertatzen den oraingoan. Eta berriz ere barrura, ez du galerik egiten gaurkoan Santiago Tobal argentinalak. Eta 2 puntu gehiago Bazko Santanderrentzat. 10 eta 16 aurretik Kantabriarrak. Lehen zati amaitzeko 6 minutu geratzen direnean. Dani Krolek aterako du baloiaz litzateko itxarra izango gargaitz. Atxeen aldea joan aurretik entxegua sartzea, ez? Ez, bat eta 2 gobe. Bai, 3 eta 4, baina 6 minutu eskaz gerantzez gehoraz nibintzat, bat oraintxe sinatuko nuke, Bazkokoak baloia mugitu nahian, erasoa eraiki nahian, beraien 22 barruan gaude, ongo Ordiziarrak hor bultzaka, ea baloi hori berreskuratzen dugun, Armental, Kexuka epaiari, atera, lastima, hor, hankadik, heldu dute joantu dela baloia harrapatu zuenean. Malkorra da. Malkorra da. Bai. Lastima, 35. minutuan, gaude, 10 eta 16. Eta korei errena ikusten dut, Bai? Bai, errena ikusten dut ez dakit. Jokalari garrantzitsua dugu, Zelanda herritarra, eta ikusten dugu Bazko Santanderrekoak, Independiente Santanderrekoak ere, atere direla beroketak egitera. Ai, 10 eta 16. Santanderrekoak aurretik gogoratu, 10 eta 9 arte aurretik joan garela. Bueno, hasierako minutuan ezik, oso bizkor
zigor kolpea sartu dutelako Kantabriarrek. Eta tux bat dute orain, beraik aterako dute, Alvarado, katzera, Blanco airera, galdu egin du, baina ez du taldeak baloia galdu. Berriz ere erasoarekin nahian dabiltz, aurrera egin nahian, ongi hor Richard Maututian laguntzara jokalaria geratuz. Beraien da ordea oraindik baloi hori, Tobalek aldamenera, pasorista duzena izan, baina beraien oraindik ostikoz. Dani Aizpun baloiaren bila doana, arazorik gabe hartu du, ostikoz urrundu behar du baloi hori. Eta ongi, urrundu du Beasaindarrak baloia. Joño, linierrak metro gutxi ez? Bai, ez da gindik, ze... Nundi begiratu duen, nik aurrera gozela esango nuke, ez? Nik ere. Ba, 3 minutu lehen zatia maitzeko eta Tuxea berriz ere Santanderrentzat, Alvarado, Tuxea ateratzeko prest, leku hartu dute, orain arteko hienak, Blancoak harrapatu ditu, orain honetan aurrera doatzera botatzen duten, ez dute kalerik egin oraindik Tuxetan Santanderrekoek. Atzera orain honetan eta ongi berriz ere, Benabidezek hartu orain honetan, lau zenbakia, Garzia dugu hor borrokan dabilena, aurrera egin nahian, 22 marra barruan, sartu nahian dabiltz. Aurrera egin nahian, 2 zenbakia, Bulakto zen hori, lurrera joan da. Ongi Asier Alvarez deulate lehen da biziko plakaje horretan, aztia belgaurkoan ordiziarra, Tobalek aldamenera, Amabirentzat, Del Puntak Amaikari, Diaz. Aldamenera mugitu duenek ere 15-arentzat karrenetzat, ongi. Segi, Dani. Segi, Dani. Hori eginda, alare hor korrigandoa, Dani Kroll, baloi bila, arazori gabe hartu Santanderreko baino presioan ejun bargara hor, ederki geratu hor Danik. Atera azkar! Atera azkar! Ba bai, etzen, etera bat ere txarra azkar ateratzeko, beste taldea, Bazkokoak, erabat lekua galduta zeudelako. Defentsa antolatzeko denborarik ez dute izan. Denborarik ez zuten, defentsa antolatzeko azkarratera izan balu, arrisku jokaldia izan ziteken ordiziarentzat, baina pazientziaz jokatzea erabaki dute, argaitzen bat desadostasun dituzun talde honekin, beti puntu honetan, ez? Pazientzia dago euki barroke, amona batek. Rubi joku baten ezin da pazientzia euki. Adibidez, abixatzeko dago amona eta hori, baina hemen ezin da, aurkariri, Ez zaio atxedenik eman behar, ez? Zalantzaz, zein bardo, azkar gildi ezakizerra baita, ezin dena, Ematen dugu, barkatu zeta baina, teledirigidoz, adola, oain geldi. Horain ezakizerra, orain imardo, ez? Piskat, zalantzak sortu aurkariri, beti berdin egiten dugu. Aserretu duten ez, baina ez niruke ezertan aserretu berri, baina... Egia esan, etzen batera aukera txarra azkar atera, taldea leku hartu gabe zegoelako, Santanderrekoa leku hartu gabe zeuden eta oso gertu geuden. Etzen aukera txarra ez, eta kontua melea dugula eta beraiena dela gainera. Eta zigolope balortzen badet, agian txartel hori balortu zaket. Eak jolari bat gutxu. Ez dakit, nik ez zeta hola ikusten rugbia eta ez dakit, baina pixkat, bizitasun pixka behar da, nire usteko. Behar da, ez da. Burua galdu gabe, baina egoerak irakurtzen jakin behar da, ez? Alaxe da bai, pixkat. Ba, melea izango da berriz ere, Santanderrekoentzat, 40 minutuan sartzeko gaude, eta 10 eta 16 jarraitzen dugu markagailuan. Berriro, ekaitza barri, makari hori pitatu dio zelopea. Jo, eta azkar pitatzen ditu, Bai, eta ez da gustura gainera ekaitza erabakiarekin. Beste alden dagoen, osea, epai internazionalak ez dute hori pitatzen, zalantza izan den dolako, eta honek lemailen, fin, sartu orduko, jazta, zigolpea gure aurka. Batuxaren bila joan dira hor, zuzenean kanpora joan da. Eta 40 minutuan sartu gara, beraz, lehenengo zati honek ez du askoz gehiagorako emango, gogoratu 10 eta 16 Santanderrekoak aurretik. Tuxe aterako du Alvarado, katzera, ies egin dite hor, baina ez dute baloia galdu, ordizierrak ongi presiora hor. Baloi hori beraina, zergatik ez berreskuratu dezakegu. Atera dute, ongi Richard hor. Zakurlan hori egiten, jokalariaren bila. Gure alde zigolpea. Ederki ba, gure alde Berriro zigolpea. begiratu epaiaren keinua, burua aurreak abera, eta aurkariri. Eta eskua gure aldera. Beitu, bat azkarra, ez daude 10 metrota, ez daude 10 metrota. Baina, kontua da, demora askorik ez da geratzen.
azkar egin beharko dute Ordiziarre jokaldia punturen balortu nahi badute aldamenera. Mikel Aizpurua, Richard, aurrera egin nahian da biena, zaildu jende asko du hor aurrean, lurrera joan da, berriz ere baloia mugitu beharko dute, Mikel Aizpuruak atzera, ongi, Bauan Lomax, Zelandarretar aurre egin nahian zebiena, baloia galdu du, nahiz eta berreskuratu dugun, ongi hor, ostikoa bota du, joan dela, baina baloi hori beraien arazorik gabe. Zigor golpeak egualde, goazen jolazte azkar. Eta ikusten dugu hor, Bazkoko jokalaria min hartuta dagoela zelaian. Baina errukbian jokoa jarraitu ezake. Bai. Baina guk ez dugu nahi, begiratu nungaren. Datu moduan, aipatu dut, baina bai. Errukbian naiz da jokalaria lurran egon, jokaldiak jarraitu dezake eta ez da inungo detaile itxusia edo taldearen aldetik. Baloi ateratzeko prest Dani Kroll, azkar berak atera du aldamerera, Bauan Lomax entzat. Lurrera joan da. Ez da gehiagi geratzen. Zatia bukatzeko lastima. Harrapatu dut Jeremias Palumbo orain. Koriri utzi diona, Ekaitz-Sadabak harrapatu du. Aldamera, Richard mogutu dut baina ez. Jokoa geratu hor. Da bain, atxein aldea jungoa. Ba bai, asmatu duzu. Eta horrela amaitza lehen zatia. Zaleak ez daude gustora, txistuak epaiaren zat. Baina horrelaxe amaitu lehen zatia, 42. minutuan geudenean. 10 eta 16. Molargaitz, ze behar dugu bigarren zatian? Ba, segi eta segi. Eta erasora, eta bestek. Bueno, bagarbi du, Argaitzek, beraz, bigarren gozatia zer dugun, hemen gaude, ba hori, 10 bat, minutu, 15 minuturen, bueltan. Zelaira ateratzen ditugu bi taldeak, Bazko Santander ezkerretara bigarren zati honetan, Anpo Ordizia Eskubitara, gogoratu 10 eta 16 lehen zatian, eta gogoratu nola ez zuzena jarraitzen dugula bai Goierri Telebista eta baita streaming bidez ere gtv.info eta egunero jarraitzaile gehiago ditugu streamingean, bai hemen inguruan eta baita kanpoan ere, agur bat hemendik launikakoei partidua jarraitzen ari direlako eta agurrak bidaltzen dizkigute Argaitz, bihontzat, beraz, hemendik ere itzuli beharko dizkigu, ez? Alaxi da bai, bintzet, ez? Hori da, Iruñako taldea eta gogoratu dezagun, badirela talde honetan, pasaren demoraldian gehien bat, ona ingurura etorritako jokalari bat baino gehiago, ez? Aurten bai, hor dako Hori da. Ekaitz Xaba, Makario, baitare Mikel Gartzia, izan dakoa Mikel Del Rio, eta Juan Masalbat, ez dakitela handik etorri dian, edo bestetik, baina inguru hartatik. Baina Iruñatik. Iker Arretxea, Arrastoa eta hauek, Joniker Bigotik etorri zan, gero... Baina Naparrak. Bai, Naparrak. Asier Arrastoa... Asier Arratxea barkatu bastanetik etorri zan. Bai, egunero Napar gehiago eta kementxoak izan dira jokalariak eta minutu honak ematen ari dira Anpo Ordiziare. Hasi da bigarren zatia. Eta hor bai, borroka izan da, bi taldean artean, da ikusten dugu aldaketa bat egin duela Anpo Ordiziak. Bai, Ekaitz-Sada batera dago. Ekaitz-Sada batera da, eta ipatu duen bezala, Jon Perez, Zegamarra zelaira. Eta ea? Epaiek maratzen egitzen bardu. Bai ez txartela hori guri. Bai ez. Zema da postu. Bai ez, kontra ematatik epaiek gure aldetorri ba. Oin bera jaterako die, bueno. Kontra ematatik badin bada ere, ez da txarra. Izketan dira, ari dira biak, ea zer gertatzen den. Ea, txartela bada nora joaten den, edo ez den, txartelik. Ateratzen, kapitainak ditu die. Alvarado eta Jeremias. Oesteko peigula, mendebaldeko peigula tamén. Bai, ez da. Hildako belarra falta da, ez? Alde bat bestera pasatzen. Basta, ez zer gertatuko, eta gure alde gainera, beraz. Ongi, ea, Ordiziarre bigarren zati honetan puntuak egiten jarraitzen dute, eta markagailuari berriz ere buelta ematen diogu 10 eta 16 markagailuan lehen minutuan gaude. Makietaraz? Eta ez, Tuxaren bila, konfidantza dute, entxegua nahi dute Ordiziarrek. Eta taldea entxufatu da ikusten dugu, ea hori markagailuan somatzen den, edorkizunean. Tuxa, Jose Javier Malkorra, baloi ateratzeko prest.
Gertura atera du ongi, Asier Alvarez deulate, aurrera, azkar harrapatu dute lastima, baloi hori gurea da ordea. Mikel Aizpuruak aldan benera, Dani Krolentza lastima, ies egin de australiarrari baloiak, gurea da oraindik, ez berreskuratu dute. Baina, alde indio aurrek baloiak, Bai, alde indio. Melea erantzat. Eta bera intzat izango da. Lastima, Melea, Santanderreko entzat. Eta beno, aurrekaldean hor aldaketa bat egin dugu, Jaun Perez sartu da. Ea, nabaritzen den, ez? Ea, Indar gehiago dugu aurre aurrean. Bi taldeak leku hartuta, Armental baloia sartzeko pres, Mele hori erori eginda. eta orain errepikatu? Lehen bailen gure aurka zantzik garropea. Bai, azkar egin du gainera. Eta orain errepikatu? No, hori ez da bizka kasualidadea. Bariz erabaki du, Gorritzako txerlekoan barre egiten du baten batek, humorerekin hartu beharko dugu. Bai, zein egin da barre, ekaixo da bak, hori sufritxu donak. Ikusi duelako ez da. Bai, baina zan partxikio, parfaltxue, osan da bezala. Bai, etzen. Barru neon danak. Ironiaz beteriko barra zen, bai. Baloia beraina da, bultzak aurrera egin nahian dabiltz, Blanco katera du, aurrera egin nahian. Ongi egin du Keinu, gogoratu. Entxeguan zein jokaldi egin duen Galiziarrak, baloi hori. Gurea da, berreskura Ondo du, Joanes, ongi oso ondo Galiziarrak, Joanes. burrokan hor. Baloi atera nahian Miguel Aizpuruak atzera, Dani Krolek Asier Alvarez deulaterentzat. Lurrera joan da Asier. Baloia Miguel Aizpuruak. Dani Kroli ostiko, Zanzbariarrak aurrera. Lastima berreskuratu dute baloi hori, presiora joan bat dute Galiziarrek. Ostiko zerura. Ongi hor del punta jokaldi horretan, naiz da baloia berreskuratu dugun. Arrisku jokaldi bat atera behar dugu. Lehen bailen, hor Galiziarrak lurrean. Joan Tudelak baloia Asier Alvarez deulaterentzat. Aurrera egin nahi izan du. Ongi geratu dute ordea. Berriz ere Mikel Aizpura baloia atzera, Dani Krolek ongi Jeremias Palumbori, Jeremias aurrera egin nahian, lurrera joan da Argentinarra. Ez daukegu, eta baloi hori gurea da. Ea zer, erabakitzen Mikel Aizpuruak, Joanes Mujiga Ormaiztegiarrari, lurrera joan dau ere, atera dute, baloi eta guzti zelaitik. Kanpora. Eta lastima, bai, Joanes ere, ez da gustora geratu jokaldi horrekin. Eta Tuxa, izango da Kantabriarrentzat, Alvarado katerako du. 4. minutuan gara, 10:16 jarraitzen du marka joa, gogoratu bigarren zatian, Anpo Ordizia eta Batko Santanderren artean. Kantabriarrak aurretik 6 puntu gora. Naiz da, entxegu bakarra sartu duten. Zigor kolpetan etorri da guztia. Akatxik ez duen. Erdira baloia Santanderrekoek. Eta hortxe daude, beraien lana egiten, aurrera, pixkanaka, kolpez kolpe, metroak egiten, ongi ari dira eusten Ordiziarrak. Aldan bera mugitzen erabaki dute azkenean, Tobalek, Del Puntarentzat, Del Puntak ere mugitu du, Anmalautzen bakiari, Mainerori, honek ere mugitu du, askatu du baloi aldan bera, beste aldetik eraso egin nahian dabiltz. Geratu dute eraso hori Ordiziarrek, Armentalek berriz ere Tobalentzat, Tobalek boste bakiari urbaitizi, aurrera egin nahian, Errumaniarrak geratu dute hau ere, Armental berriz. Tobalentzat, Argentinarrak, hortxe zazpi zenbakiari, De Juani, aurrera egin nahian, honek berriz. Baloia ongi mugitzen ari dira orain, Santanderrekoak aldetik aldera, zulo baten bila, baina Ordiziarrak ongi konzentratuta ikusten ditugu defentsan. Amaika zenbakia, Diaz dugu, eraso hori hasi duena, Mainero da, kasko txuriarekin lurrera joan dena hor, ongi! Segi Phil! Hasford zaila geratzeko, Zelanda berritarra, Tobaldu atzetik, ez du harrapatuko, eta bai, iritsi egingo da. Hortxe dugu, Zelanda berriko espresoa, Phil Hasfordrek, martxa direktoa jartzen duenean zaila da geratzen, gertu izan du Tobal, baina ongi, eta barruraino gainera, ostiko arreztu dio Dani Kroli, eta 5 puntu gehiago 15 eta 16 Ordiziarrentzat. Orain argitu nahiko nuke jokaldi ez gertatu dan, argi eta garbi, oso ondo azkartasun jokaldi bat izan dago. Normalen, plakaje baten ondorenen zigor golpearen marra bat dago. Baloiak markatzen duna. Baina plakatzea, Phil plakatzea izan da. Orduan bera dago zigorpen. Osea, bera ez dago zigorpen. Berak indo plakatu do, jokalaria, altxatu da, baloi hartu du, eta Eta jo hori da. Beste ino edon hor ezin daiteke egun. Baina bera bai. Bera zen
Plakatzailea. Jokaldi horretan hori da, plakatzailea bera Partaidea. da hori egin dezaken bakarra. Hori da. Besta bat agertu, baloi hartu eta aurrera joan balitz, Zigor golpea, Zigor gure golpea aurka. izango litzateke. Baina, bea plakatzailea izan da, berak egin dudana, eta ederki atera zaio gainera, eta Dani Krolek sartu du ostikoa, ostiko horreza zen, orain honetan bai, eta 17 eta 16 berriz ere, Goierritarrak aurretik, bai jauna, hau gehiago gustatzen zaigu eta gogoratu, 3 entxegu, daramatzala ordiziak, zaleak gustora, ordizi oiuka, eta egizan partida handia gaurkoan hemen ikusten ari garena, gogoratu, aurrean dugun taldea, oso talde gogorra delako, eta aldaketa, lehen aldaketa, ordizian 15koan, Joanes Mujika ormaiztegi arratera da, eta Iker Arretxea, Naparra, Bastandarra sartu zaigu zelaian. Asier. Asier, barkatu, Asier Arretxea, Bastandarra. Alare, kontuan izan, aipatu dugu, hau playoffetan azken kanporaketetara iritsiko den taldea da, eta ez dute amorerik emango, partidaren bila etorri dira, favoritoak ere eurek dira, naiz eta Altamiran jokatzen ari garen, eta Ordizia partida ikaragarria egiten ari da, aurretik marka joan, 17 eta 16, bigarren zatiko 8. minutuan gaudenean. Gogoratu, bi aldaketa egin dituela Ordiziak dagoeneko, Ekaitz Sada batera eta Jaun Perez sartu da, eta oraintxe bigarrena, Joanes Mujika kanpora, eta Asier, Arretxea, barrura. Abantaia daukie, kontuz? Kontuz hor, ostikoa, iritsi egingo da. Da, Entxegua, eta hau ere esan daiteke, orain honetan beraia izerutik erori zaiela, Armental bera izan alda. Ez. Berak egin dago jokaldi izan da. Berak egin dago jokaldi izan da, baina Entxegua sartu duena. Ez dakit zein izan dan. 13 agian. Ez dakit. 13 edo 15, Martino edo Carrion izan da, eta lastima, begira, aurretik jarri garenean, eta ze gutxi irauten digun, postasunak egarkaitz. Txiroaren etxean. Esaten den moduan. 17 eta 21, Kantabriarrak aurretik, eta ostikoa gozatzeko. Aukera izango dut Tobalek, eta gaurkoan honek, ez dukalerik egiten, loteria tikerik baduzue, pasatu diozue, buru atzek aldetik, tokatzeko aukera izango baduzue. Ordoa, ni uste ez dira nahi bezala eman, baina bai, barrura joango zen, eta sartu egin da. Ez du galerik egiten, gainera botatzeko modu bitxia du, baloia ez delako ikaragarrizko indarrarekin ateratzen sekula, ez? Ez, baina, taka. Barrura. Hola, bai, bombeatuta, Erreztasun batekin. Bai, hori da, bai, sentsazio hori ematen du, Santiago Tobalen ostikoek, gu askotan baloia austea guten gara, eta ez da behar. Ikusi zu, potentzi pixkatekin, nahikoak eman da, punt, kolokatu eta listo. Eta bota dituen guztiak sartu ditu. 17 eta 23, berriz atzetik gaude. Beraz, ea beste entxeguren bat lortzen dugun 6 puntuko tartea, entxegu gehi gauzatzearekin aurretik izango inateke berriz ere. Joan Tudela baloiarekin, ez egin dio, baina ez, aurrera egin du lurrera joan da hor, Valentziarra. Baloi hori gure da, Mikel Aizpuruak, Dani Kroli. Segi Dani. Zuloa bilatzen ari da, baina ez Alvarado Rasti. Hain gertu ez da. Pareta ederra topatu du hor aurrean australiarrak. Oso zaila da hain gertu, zulo bat topatzea. Jeremias Palumo gaurrera ostikoz. Eak sartu dute baloia. Lastima. Ostikoz aurrera bota dute hor. Jeremias berriz ere, arazorik gabe harrapatu du. Guazen korei, hemen da Aldamenera, Mikelentzat. Eta Mikelek ostiko zerura. Gora, Asier, gora, hemendik, Asier, gora. Aldamenera. Gora, Asier, hemendik. Blankorentzat. Blanko zulo bila. Ordiziarrak baloia arresuratu nahian hor, bota dute. Kantabriala lurrera, Armentalek Aldamenera. Ez daki hor oso ongi zer egin. Garziak lurrera joan da hori ere. Richard Magututia laguntzara hor baloia berreskuratu nahian. Epaiak erabaki du. Dagoeneko baloia beraientzat izango dela. Lastima, jokalariak pixkanaga lurretik altxatzen. 11. minutua goratu, 17 eta 23. Bazko, aurretik. Armental izan da lurretik altxatzen azkena, goratu Donostiarra. Aurten fitxatutako jokalaria hau ere. Santiago Tobal baloiarekin, ostikoz ateratzeko prest. Eta hasieran aipatu dugu, bigarren zatian jokalari hau ez barkatu talde hau fisikoki bera etorri beharko litzatekela pixka bat, ez?
Bai, berez bai, baina oaindik 30, Oitan oitu bada die. Oraindik minutua geratzen dira, ea zer gertatzen den. Ikusten dugu Oier Goia, aterako dela zelaira, ezta? Bai, berez Joan edo Asier edo ke pataka litzeke. Horrela, goren bat, ea zer erabakitzen duen, Santosek, Idia Zabaldarra, pres bai da zelaira ateratzeko. Alvaradok aterako du Tuxa. Atzera, Blanco garrapatu du baloi hori, ies egin du gainera, potentzia ikaragarria duen jokalaria da. Beraina baloi hori, berriz ere kolpeka saiatzen ari dira. Usten dut, ez dakidan Pontevedrako, baina baserritarra. Eta hor, borroka zelaian, eta gauzaiek erate egin behar dira, gauzaiek. Ostikoa, bosten bakia, oso itxusi bosten bakia Urbaitiz, ostikoa botaz. Eta kanpoko jendea etorri da. Eta kanpotik hori da. Eta ari zaiek ostatzen, hor lurrean daudenak banantzea. Eta hor oso keinu itxusiak ikusi ditugu. Oso keinu itxusiak eta gehien bat. Burrukan dauden biak beraiek jakingo dute, baina hor kanpotik etorri eta Urbaitisek ostiko bat bota dio lurrean zegoen jokalari bati. Richard borrokatik atera nahian dabiltz. Lehenoz esan dugu, trikimaio horik erabiltzen dituztela. Eta Richard gainera Odol berokoa da. Odol beroko mutila da eta hortxe atera dute. Jokalariak eusten ari dira. Eta berarekin iskamila izan duen jokalaria hortxe zenbakirik ez dugu ikusten oraindik, baina ikusten da aurreko jokalari badela. Bi zenbakia uste dut Bulakto izan dela. Baina gainera jokaldian Blankok min hartu du eta ez dakit apaiek ikusi duten, baina Urbaitisek ostiko bat bota dio lurrean zegoen jokalari bati. Baizan akorrena, Blanko etzegoela liskar hortan? Etzegoela liskar hortan? Ez, Blankok ez du parte hartu. Baina aipatu bezala, bost zenbakia argi eta garbi ikusi dugu, lurrera erori den jokalari bati, ostiko bat nola bota dion. Ez du harrapatu, baina intentzioa garbia zen, eta horrek zigorra merezi du. Hitzeiten ari dira bi epaiak, baina jokaldi hau ezin daiteke horrela eta horrela geratu. Ez dut esaten gure jokalariren batek zigorrik merezi ez duenik, baina beraietako bi jokalari. Errukbiarentzako hau ez da ona. Ez da ona, garbi dago. Eta lehen aipatu duzu, eta hontaz aritu zara, ezin gara gauza horietan erori, ez? Alaxi da bai. Eta oain kasualidadea, oain pixkat, giroa oztu nahien, Blanko eta zizik behar non, hemen baserritar asko da zeula eta izer, Blanko Galiziako baserritar baratu omen da. Hori da. Berak baserria hoke, bere familia baserria hoke, eta behin badaki bat selekzioko taldekidek o lagunek, amatzitxula behin bere baserria, eta han idea faltuz, iditxuleta gafaltu jo, eta jendea oso guztu bantzala, eta bere baserrin. Beraz hemen gauza ohikoa da, baina Galizian ere badira, ez? Alaxi da bai. Badiru di Richard lasaitu dela, bera ere deitu dute, eta bai Bulakto zen, eta bostemak ere deitu dute, Urbaitis hor da, kanpoan, bigarren lerroan, baina keinurik itxusina berak egin du. Gorria, Richard Moagututiarentzat eta Bulaktorentzat. Bulakto eta Richardentzat gorria, eta orain Urbaitis deitu du, hor badago zerbaitetarako izango da. Hor badago da norbaitek zerbait ikusi duela. Eta gorria baitare, bai jauna, merezi zuen, oso keinu itxusi egin duelako eta rugbiak horrelako gozak ez dituelako behar. Urbaitis ere kalera, eta kexu garituko da, baina lehen da bizi pentsatu hartzuen. Bai. Kalera eta bai. Jendeak ere ikusi du zer gertatu den, eta txistuak eta oiuak Urbaitisentzat. Bi jokalari gutxia horekin amaituko du partida. Batko Santanderrek, bat gutxia horekin Ordiziak, eta triste ikusten dugu. Richard Moagututia gertatu denaren ostean, badirudi Blankok jokoan jarraituko duela, gogoratu ez duela hor, parterik izan iskanbila horretan, eta aldaketa Asier Alvarez duela, eta irtengo da, eta Oier Goia sartuko da zelaian. Aipatutakoa, beraiek bai, bi jokalari galdu dituzte, baina guk oso jokalari garrantzitsua galdu dugu. Baina gu Richard. Hori da. Beraiek bi jokalari bai, jokalari onak, baina guk oso jokalari garrantzitsua galdu dugu. Ez dakit naiz eta guk bat galdu eta beraiek bi galtzen ez oter garen atera.
Bai, behar dugula, zalegoaren animoak eta behar dugula. Bai, zalegoak behar dugu orain. Eta tuxa izango da gutzat. Aztu egin behar dugu gertatu dena, eta aurrera jarraitu behar dugu. Ordizia oso papel polita egiten ari zelako, talde oso indartsu baten aurka, partida irabaztea eskuan zuelako. Eta horretan jarraitu behar duan Ordiziak. Gurea baloi hori, ongi erasoan hor, ederki Ordiziarrak, aurrera bota dute baloia, lastima, baina jarrera garbia da, eta horixe izan behar da lortu behar duguna. Horixe izan behar da lortu behar duguna. Erasora joan behar da Ordizia, partida hau irabazi daitekelako eta irabazi behar delako. 17. minutuan gaude, denbora asko galdu dugu iskanbila honekin, hau aztu eta minutuak baliatu beharrean gaude. Tuxa. Atera du. Eta barkatu, badirudi. Izenak nahastuak genituela aktan eta Alvarado zela. Pentsatzen genuena bulakto dela eta alderantziz beraz kalera joan dena Alvarado da eta bulakto da Tuxak ateratzen ari den jokalarea. Barkatu, hemen aktetan batzutan izenak zenbakien ordenan joaten dira bestatzutan ez, eta nahastu egin gara hor, beraz, bai, kalera joan dena, Alvarado izan da, eta bulakto da, bat zenbakiarekin jokoan jarraitzen duena. Eta aldaketa izango da, Santanderreko Leirroan ere, Sazatornil sartzen da. Sazatornil sartuko da. Eta claro, nola, mele badagon, da lehenengo lerro bat hori da, galdu egin duten. Bigarren lerro bat irten barko da, melea lasai ospatzeko. Melea egin alizateko. Lau zenbakia, Garzia, leheno Urbaitiz botado, ordu nahin Garzia izango da, bigarren lerroa. Eta ikuste dugu Juanma Salvat ere atera egingo dela. Bai, berotzen dago, bai, aldaketa ja. Badoa, Mikel Aizpuru aterako da, Juanma Salvat barrura. Eta 7 mikon melea 8 aurka. Orain nagusitu baren gara. Bai edo bai. Eta euren arroinak flankerrik edo 6-7 jolarik ez eukitzeek sufritu barraukie. Gure eukitzea golpean eta garrantzitsua da bain. Adibidez bain ikusten dugu jaunek joan daukela hor, baina eantakok ez dauke inor. Ez du inor. Bi baten kontra hor nagusitu baren garen. Naiz eta kilo gutxiko duki. Babi taldeak hor eta bai, Ordiziarrak oso nagusi mele horretan. Baloia berreskuratu eta guzti egin dugu. Baloi hori ezin dugu galdu. Guazen erasora, bai Dani. Jarraitu dezagun. Partida iraz egin barra de Montre. Cory Simpson aurrera egin nahian. Lurrera joan da hor. Guazen Asier, guazen. Baloi hori gurea da. Juanma Salvatek, Dani Crowley Jeremiasi, hor bat bikoa egin dio. No, hor paleta lurrera joan da, hau ere, Argentinarra, baloi hori gurea da, ongi Lomax. Dani Crowleyntza, Dani Crowley Iñaki Puiadenari, Ordiziarrarek eratu dute, gogoratu berak egin duela partidako bigarren etxegua. Bauan Lomaxek, Jaun Perezi, indarrez, Zegamarra betiko moduan, lurrera joan da hau ere. Segi, erasora. Baloi hori gurea da, Juanma Salvatek, Asier Arretxeari, ongi hor, bastandarra aurrera egin nahian. Egia esan pasaden urtean minutu ikaragarriak eskaini zituen jokalaria da eta urten ere behar dugu gurean. Ongi hor Ordiziarrak, Dani Aizpun, Beasaindarra aurrera egin nahian. Gaztea da, baina kemen ikaragarria da mutil honek jokalari garrantzitsua izango da Ordiziarentzat. Aldamenera, Cory Simpson oraingo honetan, Zelanda berritarra, hau ere. Bau kolonia txiki bat Ordizian, iaia Ordiziarrak ditugu. Cory da beraietakoa eta lurrera joan da hor, lau jokalari behar izan dituzte. Amairu zapatia lurrera botatzeko, Salvatek. Jende mantxoa daukeo Dani gaurren. Dani Kroll ongi mugitu hor baloia, Oier Goia izaldarra. Zigor golpea eta txartela behar du. Txartela behar du. Ba ez tiu, intentzio niduen txartela behar luke. Txartelik ateratzeko. Beti esan duguna antijuego. Lurrean zegoen jokalariak plaketu doani. Ba 21 garren minutuan gaude, 17 eta 23 eta zigor kolpea. Eta bai, ostikoa. Aukeratu dute. Ez dakit, Iñaki Puiadena eske dago. Ba bai, Asierra bat deulate pinportoarekin gerturatu da Beñipein. Eta irudi Jeremiasek botako duela. Entxegoa lortuko nuke. Bi aurrelare gutxigo daude, gupa gutxigo, eak bi gutxigo. Entxego batekin... Ba begira, bai, Tuxaren bila joan dira azkenean. Entxego batekin erasoko bonusa lortuta daukagu. Hori da, bonusa ziurtatuta eta
gauzatu ezkero aurretik jarriko ginateke gainera. Baino, ja, erasoko bonusa, puntu bat. Bai, ziurtatuta, hori bai. Patrikan daukagu. Hori bai. Guazen erasora. Eta Guazen, gaina, beraien oraindik 22 barruan gaude, eta aipatu duzuna, bat gutxiago daude, sinistu egin behar du gure gaitasunean, naiz eta aurrean duguna ekipo indartsua izan. Eta 18 minutu daude aurretik. Ongi hor, Jaun Perez aurrera egin nahian, lurrera joan da lagasti, baloi hori galdu egin dugu, 6 zenbakiak, alde indio, Benavidezek. baino, melea guretzat. Bale, abanta izan da, ederki. Esan nahi nizuna. Oraindik 18 minutu falta die, fizikoki teorianeak jetxingo die, Altamiran gaude, baldintza guzti gure daude. Guazen eraso. Bai, hotzean begiratuta egia da, egoera alde dugula, ea zer gertatzen den. Ez da, idor, Santanderreko eserlekuan, korrika eta presak dabiltz, ez dakit, zer gertatzen zaien. Melea, izango da guretzat, Juanma Salvat, baloiarekin. Oain jaunek launtza behar do, jaunek bai. Animo. Bultz ordizi. Oain hasten da Gertu guretzako, du partidua. oain hasten da guretzako benetako partidua. Bai, eta gogoratu, bi gutxiagorekin daudela Santanderrekoak, bat gutxiagorekin gu. Eta Richard muagututia dela gainera galdun jokalari galare, Ordiziarrak kemetsu dira gaurkoan. Eta posible da bai jauna, Ordiziarrako horrongi. Dani Aizpun, baloiarekin bera, bakarrik ikaragarri, Dani! Metro bate falta. Ikaragarria mutil gazte honek duen indarra, Ez duen lortu, sasoia, ez baina lortu. ez da iritsi, lastima Lastima. eta zentimetro kontua izan da. Baina, bueno. Ea, kontatu die, kanpo nire minen dezakula. Orduan ja, barruko alde igual pixkat aski utziko dute. Lasaiago egongo da, Utziko dute, kanpo galdea bestean ere babesteko. aztibili barko direlako, bat Claro. gutxiago daude, hau da. Alaxe da. Ja, zalantza Geometria hutsa da, leku gehiago daude hutsik, ez? Alaxe da, zalantza sortu dugu ja. Bai kanpoan eta bai barruan. Urrengoan, noa jungo gea, ez dakigu. Listo. Ederki, ikusten dugu, beste aldaketa bat, Mikel García prest dagoela zelaira ateratzeko, eta pentsatzen dut, Malkorraren ordez izango dela, eta pixka eta aurrekalde hori pixka gehiago freskatu nahiko duela, ez? Santosek aldaketa horrekin, ez? Bai, oaingo momentu ondan, meleak dauke garantzia. Orain, Hortxe dugu melea mele da, bat, beraien alde, baina Ordiziarrak gehiago dira, orain frogatu egin behar dute, lastima baloia atera dute, 22 marratik atera aurretik eratu behar da jokalari hori, Tobale Kostikoz aterako du, Phil Hasford da baloi hori helduko duena, oso ongi Philo, Goazen, Phil. eta gozen erasora. Philek sartu du martxa, Kontuz. Kostikoz aurrera bota du, lastima, baloi hori beraiena, eta Philek tiroi bat izan du hor gainera, min hartu du Philek, eta aldaketa eskatuko du. bai, Aldaketa eskatzen ari da Phil, lastima, gauza guztia kontra gaur, eta ikusten dugu 23 zenbakia, Pablo Aiestaran, ahi estaran, haure berria, lehen aldiz ikusiko dugu Altamiran, kontatu Bai. duzun orden. bai, Naparra. Naparra hau ere. Haure, Naparra. Bea, bere kaxa etorritakoa, probatzea etorri izan, berarekin kontatuko genduken, da, etorri izan, da, bueno, hemen, ezkia erreala ezabetik, Hori da. eta guztiak ongi etorriak Ongi izango etorriak dira. dira. Ba hortxe Mikel García lehen da bizi Malkorraren ordez, eta ikusten dugu, 22 ere, Imanol Imanol Aldanondo. Aldanondo, Izaldarra hau ere, zelaian sartuko dela. Ba, Zein motatako jokalari dugu ahi estaran, postu aldetik, ba, egal bezala biltzen da, baina hirugarren lerroan biltakoa oso gero jokatu indartsua, dezak, ez? baina, bai, izan da esperientzi gutxikoa. Oso ondo Espirintzi etorri- gutxi rugbian. Hori da. Ederki, ba, ikusten dugu, Imanol Aldanondo sartzeko prest dagoela, jokoak aurrera jarraitzen du, Jeremias Palumbo aurrera egin nahian da biena, lurrera joan da, Juanma Salvat, baloia atzera mugitu duena, Kori Simpsonentzat, Kori berriz ere alde, berdinera mugimendu politia izan da hori, zuloak daude alde horretan, ongi da Nikrolek jantu dela netzat lastima galdu du baloia, baina Asier Arretxeak berreskuratu, epaiak ordea moztu du jokua, ea Alde zer indio eta adierazten melea duen. eantzat. Melea haientzat, baina Oain, presak sartu zaizkigu ez, lasai, guazen erasoran, lasai, agian bai, lasai. gertu ikusi dugu, posible ikusi dugu, eta ikusten dugu, Phil Hasford atera dela dagoeneko, eta bere partez ez da inor sartu, epaiak ez dio baimenik ematen, Imanol Aldanondori sartzeko, Phil kanpoan da, jokoa geratuta dago, zein da arazoa. Txaloak Philentzat, berak ere itzule egiten dizkio zalegoari, eta hortxe Imanol Aldanondo zelaira, Idiazabaldarra, eta ikusten dugu, Aiestaranek berriz ere, gaineko jertxea jantzi duela, beraz, pixka bat itxaron beharko du, Altamiran debuta izateko. 26 minutuan gaude, 17 eta 23, gertu dago! Melea, Bazkorentzat,
Armental baloiarekin bitaldeak leku hartuta, bultzaka kahasteko prest, eta ez, hau ere garatu du, etzaio gustatu. Venga, animo, guazen. 13 minutu. Eta gogoratu, meleetan bat gehiago garela, eta orokorrean bi gehiago garela. Ez, orokorrean gehiago, bai. Orokorrean bat gehiago, hori da, bai, guk ere bat galdu dugulako. Alaxi da, bai. Armentale baloia barrura, atzera da baloi hori, Ordiziarrak ongi bultzaka, atera dute ala ere, bat kokoek, ongi Ordiziarrak, baloi hori beraiena da oraindik, berreskuratu barren gaude baloi hori, atzera Ostikozto bale gaturrundu egingo du, gori da gor, baina zuzenean kanpora joan da baloi hori. Ai, ama, gertu dago eta aipatu duzuna, egin behar dugu, baina egia da agian egoera honetan presa joera batean sartu gaitezkela, ez da, eta ez dela hori behar duguna, ez? Hori da. Oain arteko lehenauko presa, ansiedate hori, ez? hori desagertu inbarren da. Bai presa sortu, baina ansiedadea ez. Bai, azerretatzen den, lastima, hor, baloia azkenean palmeatu eta arazorik agertu. Segi Asier. Asier Arretxea, ongi hor, bastandarra aurrera egin nahian, lurrera joan da. Abantaia dugu. Laguntzan duena hor, abantaia dugu. Melea guretzat, bai jauna. Joño, 30 minutura iristen ari gara, 17 eta 23. Kantabriarrak aurretik oraindik. Badakizu zer? Kontatu jezu. San Daniel. San Daniel. Oain esan ditut. San Daniel Kroll. Barkatu? San Daniel Kroll. Bai? Drop bat egin behar dugu? Nik ez zetek egin esango. Entrenamentuak ikusita gero esaten dira zau? Ez. Sentsazio bat duzu, hola, etorri zaizu zerbait. Iaz jogolari nintzen eta entrenamentutan parte hartzen, baina horten ja ez. Baina, ez da, internetik jetxi dut, o ikusi dut, baina kontuz, San Daniel. Ba, Dani Kroll da baloiarekin dagoena, baina lurrera joan da, ea zer gertatzen den. Bare, gogoratzen ditut bi Daniel ditugula, Horentxe, beraz, bat edo beste, eta Espun. ederra izango litzateke. Hortxe, Jeremias Palumbo lurrera joan dena, baloi hauzen ari da hor, Juanma Salbatek ongi, Jaun Perezi, Sega Marra lurrera joan da, Zuloak bilatu behar ditugu, bat gutxiago daude, Zuloak egon behar dira hor, ies egin digu baloiak alare berreskuratu du, baina ez. Ba hori ez da banta izan, Baloiak atzera ies egin diolako. Kanpora joan omen da. Ba hori gutxiago oraindik. Ez da, iba, hori guzi Ez nuke esango. Eta aldaketa bat egongo da. Santanderren lerroetan, 22 zenbakia sartuko zaigu, Jaun. Jose Luis Jaun. Hau nik ezagune dut. Nik honen kontra jokatu izan dut. Hau getxora etorri zan, ohen dela 15 urte edo. Getxo nontzan urte desente, gero Durangura joan zen. Berriz ere getxora, eta bain 3 urte edo, Santanderrera joteko aukera mantzioten. Eta hortxe dago. Ba urte batzu baditu, ez da? Bai, ni baina urte tezaro 35, 36 izango ditu. Ba hortxe, Jose Luis Jaun eta Armental Donostiarra. Beraz, Euskaldunagatik. Jaun argentinarra da. Argentinarra da. Bai. Baina, ja, 15 urte edo. Aipatu duzu, bai, talde guztiak Euskal Herrikoa nola aipatu dituzu. Bai. Durango, Getxo. Ba ongi hor Ordiziarrak presiora bai jauna, ezin dugu amore bat partidu honek gurea izan behar du, puntuak etxean geratu behar dira eta gogoratu etxegu batekin gainera erasoko bonusa ziurtatua izango genukela. Juanma Salbatek aldamenera utzi du hor, baina hor leku ongi hartuta zeuden Santanderrekoak, zaila zen jokaldi hori eta gure jokalari bate gainera min hartu du hor. Ea ez ezer eta aurrera jarraitu dezakegun borrokan. Partida garrantzitsua, aipatu bezala, kanpoko bi partidak galdu egin ditu Ordiziak etxeko irabaz egin zuen, partida hau irabaztea oso garrantzitsua izango litzateke, eta psikologikoki ikaragarrizko bultzada gainera taldearentzat, aipatu gulako, ligako talderik indartsuenetako bat dugula aurrean indartsuena ez bada. Alaxi da bai. Berazea, zer gertatzen den, geratzen diren 9 minutu hauetan, Melea izango da, Santanderreko entzat, Jose Luis Jaun da, hemendik aurrera, baloia meletan sartu eta baloia burruketatik ateratzen ibiliko dena, bera arituko da. Erdimele lanetan, sartu du baloia, bitaldeak bultzaka, ongi Ordiziarrak, oraintxe gehiago gara, lan horietan, toa legostikoz, hori da,
Zagero moduan atzean duguna, harrapatu du baloia. Aldamenera, ez keinu egin du, baina azti hor. Benavidez eta golpe latza eman dio, Blanco burrukara, gutxi bazen Benavidez. Venga, Juanma. Baloi hori gurea da, Juanma Salbatek, aldamenera, pase txarra. Pase txarra nio. Zigor golpea aukegu guazte, Zigor golpea guretzat. Venga! Eta Lasai jokatu garen. Eta Arkaitz berriz ere abiadura eskatzen ari da. Bat gutxi gaude? Bi aldaketa gehiago, ez bat gehiago egongo denean. Borain bai, Aiestaran aterako dela. Pablo, esan duzu, ezta? Bai. Pablo Aiestaran. Jeremiase kanpora. Entxeguaren bilagoa zalantzari gabe eta korik min hartu du gainera. Bai, errenka da bile, esan dizuleno. Aspaldi aipatu duzu, oraindik aguantatu du apur bat. Eta norra aterako da? Pablo da. Bai, Osea, bai, berez baina kori bide erten ordez. barritzeke. Iñaki, ez? Aldaketa presa ez dakik norra aterako den. Mikel García pres da. Tuxe ateratzeko. Erudik horik jokoan jarraituko duela. Pablo Aiestaran sartu bai, baina norra aterako den jakin beharrak. Korei. Kori izango da ez, epaiak keinu egin dio eta bai. Jokalari garrantzitsu hau ere galtzen duguna. Une honetan, Baugan Lomax eta Jeremias Palumbo bakarri ditu, atzerritarrak. Dani. Eta Dani Kroll, barkatu. Lastima, Kori galdu izana. Gaizki oso gaizki Tuxe hori. Erasoa antolatu nahian. Bazko Santanderrekoak. Denbora bukatzen ari zaigu, 7 minutu. Baina bai, sinisten dugu, entxegu horretan. Naiz eta jokalari garrantzitsua galtzen ari garen sinisten dugu entxegu horretan. Papel polita egiten ari da Ordizia eta hori markagailuan. Betxo eskatu don. Ikusi behar dugu. Betxo eskatu don. Ostikoa eskatu du. Zergatik ez? Urruneko ostikoa da. Eta? Baina, gaurkoaz behintzat ikusi dugunagatik, arrisko handia du Tobalonek, Santiago Tobal Argentinarra ez du bat ere kalerik egin, guztiak zuzen sartu ditu gainera. Potentzi gutxirikin, potentzi ez dakitzer. Barontxe potentzia beharko du, zer gertatzen den. Ta sartu eginda ikaragarria. Claro, ikaragarria bai. Indarri gabe, makillajo eta barrura. Ez zaizu gustatu hor zerbait Arkaitz? Ez da. Bota indo eta sartu, guk Tuxe botatzen dugu. Da gero... 3 puntu gehiago eta orain bai zail dugula markagailuari buelta ematea. Dagoeneko 8 puntu direlako eta entxegu gauzatu batekin ez genukelako aukerarik izango. Lastima, 17:26. Lastima, zaila dago. Bai jauna, 17:26. 5 minuturen faltan. Melea zelai erdian, Batkorentzat. Eta okerragoa dena. Horrela, amaitu ezkero partida, bonus bat ere ez genuke aterako gainera. Ez da bate. Bi taldea burrukan. Baloia Azkar! Ez daude gustora zaleak. Azkar, 10 metro. Baina, bai ez jokatu azkar. Ez jokatu azkar. Ez du ematen, intentzio hori dutenik. Ez, lasai. Baina lasai. Nik rol, Tuxaren bila berriz ere. Baina gogoratu ezagun, 17:26 eta 4 minutu falta direla. Entxegu batekin ere ez genuke nahikoa izango. Partidari buelta bateko, hori bai, entxegu batekin, erasoko bonusa behintzat, ziurtatu izango genuke eta une honetan baita defentsakoa ere. Oier Goiarentzat baloia, aurrera egin nahian.
Baloi hori gure da, baina ez dute Ordiziarrak aurrera egitea lortzen. Manu Salvat irriste egin du hor, lastima. Baloi hori galtzeko puntuan gaude, gurea da. Aurrera berriz ere. Konbikzio handirik gabe. Aurrera egin nahian Ordiziarrak berriz. Aldamenera Salvatek, Danik Rolentzat, gaizki keinua ez dira ulertu. Lurrera joan da, Juanma Salvat. Aurrera egin nahian hor, Indartxu. Segi Jaun. Perez, Zegamarra. Baloi atera du Juanma Salvatek, Aldamenera Danik Rolentzat. Jokaldi arriskutsua izan daiteke, Dani Aizpun bezaindarra gogoratu, hain dela 10 minutu hor txentxegumarra gainean izan dugula. Zentimetroa falta izan zaizkio. Eta orain honetan, baita ere zentimetroa falta izan dira hor, lastima. 3 minutu, partida amaitzeko 17 eta 26. Benetan, argaitz, ikaragarrizko lastima emango zidala, gaurkoan taldeagatik eta egin duen lanagatik, punturik gabe geratzeak. Tuxe atera dute, barrura sartu baina ez, beraina, baloi hori, denbora bukatzen ari da, 2 minutu. 2 minutu eta hau amaitzen ari da, 17 eta 26. Melea daukegu, melea daukie, barkatu. Azkeneko melea izan daiteke, aukera. Bizi ala hil, ez abesteik. Ba melea, Bazko Independiente Santander taldearentzat. Partida amaitzeko 2 minutu falta direnean, eta markagailuan 17 eta 26ko markagailua dugunean. Bitaldeak leku hartzen melerako. Bitaldeak bultzarako prest. Jaungek sartu du baloia, Ordiziarrak ongi hor bultzaka. Baloia berreskuratu baina, azkar atera dugu orain honetan bai! Eta entxegua. Ez. Ez da entxegua izan. Ez, baina guazen. Lastima, hor azkara, orain bai, orain nik ere ikusten dut hori. Minutua besterik ez da geratzen. Ordiziarrak erasora, entxegumarran sartu nahi, baina hor zail dago ongi jarrita daude, Santanderrekoak. Azkar saiatu da berriz ere, baina ez aurrean pareta handia dute hor. Aurrera egin nahian dabil, txikote dira, gogoratu. 15 segundu geratzen direla, 40 minutura iristeko. Entxegu batek ez litzateke nahikoa izango, baina behin 2 bonuseko puntuak ziurtatuta izango genituzke. Ordiziarrak, alde batetik edo bestetik, entxegumarran sartu nahian, Juanma Salvatek ostiko zor. Ez presa gehiagi izan du hor, zaila zen hori oso. Eta galdu dugu, azken aukera, 40 minutua bete da. Gogoratu baita ere, hor bigarren zatiko iskanbila horretan, 10 minutu galdu ditugula. Beraz, epaiak luzatu egin beharko luke ongi gainera bigarren zati hau. Santiago Tobal baloi ateratzeko prest. Baloia, Danik Rolentzat, aurrera australiarra. San Daniel aipatu du lehen Argaitzek, horrela den, badoa australiarra aldamenera, ongi berriz utzi dute. Aiestaran ongi aldamenera. Lastima hor baloi hori nora doa, galduko dugu, ez gurea da. Eraso antolatu beharran gaude, entxegua sartu beharran gaude, partia irabazteia ezinezkoa da, baina behin bonuseko 2 puntuak lortzeko aukera behar dugu. Asier Arretxea aldamenera, Puia denarentzat ongi, Juanma Salvat iritsi egin behar da. Barruan, kanpoan? Ez, kanpoan, adirazio epaileak. Marrazainak. Ba, zalantzak, banderinaren gainera erori delako Juanma. Banderina kanpoa da, Banderina kanpoa da. Bai. Lastima. Lastima. 42 minutuan sartzeko gaude. Ai, ama. Arpegi ilunak ikusten ditugu Ordiziaren eserlekoan. Egia esan izan ziteken erako ez da bat ere emaitza ona. Zelaiaren beste aldean, jokalari goierretar bat eta Kantabriar bat min hartu ikusten ditugu. Dani Aizpun da Ordiziarretatik
min hartu dagoena badirudi, eserleko aldera doala, eta Santanderreko orain atxe hasi da zutitzen, tuxa izango da. Eta, bueno, denbora galtze Santanderrekoak, ez? Esan daiteke. Euren alde. Azkeneko uneko aldaketa hauek egin, epaiak lutzatzea pentsatzen zuena aldaketa hauetan xautu. Babi aldaketa, 20 eta 18 zemakiak sartuko dira, Peña eta Rado ditugu, eta tuxa ateatzeko prest. Bat gehiago gaude tuxen. Bulazio edo Bulakto, Blankorentzat, hor bultzak abit aldeak, Ordiziarrak, baloia bultzaka, beraien etxegumarrak sartu nahian, eta melea guretzat. Zaleak azkeneko bultza ematen taldeari. 43. minutuan gaude. Ez du askoz gehiago luzatuko epaiak, azkena izan daiteke Ordiziarentzat. Gogoratu partida irabazteko. 9 puntu behar ditula taldeak, baina 5 punturekin entxegu batekin 2 bonus eskuratuko genituzkela, eta gauza dagoen bezala, ez sari txarra, hobe da, eskutxi, geratzea baino. Juanma Salvat, baloia sartzeko prest, barrura, eta goazen Ordizi. Juanma Salvat ies egin di baloiak, hor lurrera joan da, gurea da, hasieran arretxea da, aurrera egin nahian da biena, hau ere lurrera, berriz atera du baloia, Baugan Lomax, Zelanda berritarra aurrera egin nahian da biena, indartsua da, mutila, metro batzuk egin ditu, aldamenera, ia galdu dugu, ongi hor, Ordiziarrak metroa egin nahian lurrera berriz ere, ezin da asko geratu, azkar egin behar dugu puntua, Dani Kroll, aldamenera ia galdu dugu hor, lurrera berriz ere, beste jokaldi bat bilatu behar da, zulo bat bilatu beharran gaude, entxegua behar dugu, atzera Blankok, ostikoz, Tobale kanpora, eta amaitu da. Amaitu da, eta lastima, partida ederra ikusi dugulako, egia esan gustora izan gara, baina, joño, beste amaiera bat, espero genuen. Mila askar, Arkaitz, gaurkoan gurekin izategatik, hementxe bilduko gara berriz ere, urrengo etxeko partida nola ez, mila askar zuei baita ere gurekin izategatik, kompetitun goatz gaur etxera, lastima, bai jauna. Esan dakoa, mila esker, eta gauratu, etxeko hurrengo partidan ere hementsi izango garela Irri Telebistan zuzenean, eta GTV Infon, streaming bidez ere ikusteko aukera izango duzuela. Mila esker, eta ondo izan!